sustraia saioa hasteko, Neikerren 25. urteurrena ospatuko dugu. Euskadiko 3. sektoreari hainbeste ekarpen egiten dizkioten jarduerak eta lorpenak laburbilduko ditugu. Gero, 3 albiste jorratuko ditugu. Basque Culinary World Prize, Bizkaiko txakolina jatorri izeneko mahastietan gai fitosanitarioen erabilera murrizteko proiektua eta lautadako elikagaiak eraldatzeko zentro berria. Nafarroan amaituko dugu, eraso herri txikian Xabier Iturrio zapatariarekin egoteko. Lanean erabiltzen dituen teknikak eta berak egindako oinetakoak ikusi ahal izango ditugu. Neikerrek 25 urte bete ditu eta gaur egun nekazaritzaren, abeltzaintzaren eta basogintzaren arloko ikerketa erreferentzia nagusietako bat da. Neikerrek bere konpromisoa berritu du sektorea bultzatzen jarraitzeko eta klima aldaketaren eraginei aurre egingo dioten sistema emankorragoak, jasangarriagoak eta erresistenteagoak lortzeko. Eraginkorrak izateko ezagutza eta puntan egoteko ezagutza garatu behar izan dugu. Eta horretarako gure zentro teknologikoak eduki duten lana eta konkretuki Neikerrek izan duen lana ezinbestekoa da. Ez baldin gaude puntan eta ez baldin badugu ezagutza horren bidez sektore lehiakor bat sortzen, etorkizunik ez daukagu. Horrekati da horren garrantzitsua Neikerrek egiten duen lana. Ezagutza garatzen du, sektore komplikatu batean eta gaina transferiko egiten du. Gure sektoreari emajartzen dio eskutan. Neikerren lan arloak 5 dira, baina elkarrekin lotuak. Izan ere, ikerketa proiekturik gehienak hainbat sailetako espezialitateetara bideraturik daude. Roberto Ruiz arduratzen da animalia ekoizpeneko atala zuzentzeaz, eta estatuan dagoen ganbera metaboliko bakarrean hartu gaitu. Lehen zereginetako bat, ardi-latxen ezaugarriak hobetzea izan zen, ardiekin elkartearekin lankidetza estuan. Ez dute ekoizpena handitzea bilatzen, hazienda jasangarri, orekatu eta osasungarriak lortzea baizik. Gure departamentua hasi zen lanean, 80. hamarkadan edo, batez ere reprodukzioan. Helburua zen nola urtetegietan fertilitatea hobetzeko eta horren eskutik gero hobekuntza genetikaren arloan lan egiten hasi ginen. Arlo horretan oso ezagunak gara, batez ere latxan egindako lana azken hamarkada hauetan. Nutrizioan 80. hamarkadan gutxi gora bera hasi ginen eta gure helburua da ekoizpena handitzeko, animaliak hobeto maniatzeko eta genetikaren maila ailegatzen iristeko nutrizioa oso garrantzia handikoa da. Azken urte hauetan, bertan produzitzen diren subproduktuak balorea ematen lanean ari gara eta animaletan sortzen den metanoa murrizteko helburuarekin ere esfortzu handia egiten ari gara. Sistematan hasi ginen lanean eta gure helburu da orokorrean da jasangarritasuna hobetzea. Eta horretan ere, azken urte hauetan, teknologia batzuk sartzen saiatzen gara, ingurugiroan daukan eragin positiboa handitzeko, eta baita abeltzainentzako bizi kalitatea hobetzeko asmoz. Ganbera hau 2020. urtean zabaldu zuten. Hemen, ganadua jan mota ezberdinekin elikatzen dute datuak lortzeko, besteak beste, igorritako metano kantitateak neurtzeko. Informazioaren zati bat, behi haziendatarako ere orientagarria izan daiteke. Behin sartzen ditugun animaliak guztiz kontrolatuta badaude. Badakigu zenbat jaten duten, zenbat txiza eta kaka egiten duten, eta hemendik ateratzen den aireak muestra batzuk hartzen ditugu, han dauden sensore batzuk neurtzen dituzte, zenbat metanoa, zenbat CO2 eta zenbat hidrogeno botatzen duten. Instalazio hauek gaur egun estatu mailan bakarrak badira, horrek esaten du guk gure departamentuan
teknologia punta baditugula lan hauetan lan egiteko. Hau da, patata in vitro hazteko ganbera. Erabakiak hartzerakoan ahalik eta zehaztasunik handiena lortu nahian, landareak ekoitzi eta babesteko atalak azken teknologiak erabiltzen ditu. 80 urtean, 50 patata mota erregistratu dira eta 10 baino gehiago azken 25 urteetan. Hori guztia, teknologiari esker. Atal honen helburua, nekazariei aurrerapen guztiak transferitzea da. En los últimos 25 años... Azken 25 urteotan, lan ildo tradizional berberei eutsi zaie. Helburu berberekin, laboreen osasuna, ongarriztapena eta ureztapena, eta gure lurrera egokitutako barietateen hobetzea. Baina jakina, benetan aldatu dena, erabiltzen ditugun ikerketa lerroetan, txertatu ditugun teknologia berriak dira. Benetako iraultza izan da azken urteetan, eta hala da oraindik. Azken 25 urteotan, erabakiak hartzen laguntzen duten teknologia berriak txertatu behar izan dira. Izan ere, nekazaritzak gero eta zehatzagoa izan behar du. Klimaren kondizioetara gero eta egokituago egon behar du. Mikroestazio meteorologikoak ditugu, jakiteko lursailaren zein zatitan bota dezakegun gehigarri gehiago. Zeintzuk diren labore batek dituen ur premiak ziklo osoan zehar, edota ze behar espezifiko dituen barietate bakoitzak. Hori teknologia berriekin lortzen da, eta dagoeneko nekazarien eskura daude. Landareak ekoitzi eta babesteko atalak, hazi edo germoplasma banku garrantzitsu bat ere badu, Neikerrek euskal ekoizle guztien esku jartzen duena. Landalan handi bati esker lortu da, eta arto, patata, gari, babarrun, piper edota letxuga barietate ugari zaintzen eta gordetzen ditu. Neikerrek milaka barietate gordetzen ditu bere instalazioetan. Batzuk Europan ofizialki onetsitako bankuak dira. Adibidez, patata bankua, handienetako bat. Beste batzuk berriz, tokiko barietateen bankuak dira. Ea zergatik gordetzen ditugun? Izurriei eta klima aldaketak berekin dakartzan erronka berriei aurre egiteko balio digutelako. Mundu global honetan gero eta izurri gehiago agertzen dirata. Neikerreko beste 3 atalak Derioko instalazioetan daude. Anderrek aristi zahar bat erakutsi digu, bertan besteak beste eroritako hostoak biltzen dituzte poltsa batzuetan lurzoruari egiten dioten ekarpena aztertzeko. Batez be, sektoreekin bat egitea, berarekin egotea, eta sustatzea eta garatzea, ezagutza garatzea, batez ere, produktibitatea eta sustangarritasuna benetan ziurtatzeko eta bermatzeko. Azkenean, sektorea hobe izan da. Neikerrek daukan, aldamenean daukan aristi batetan gaude, eta hemen begiratzen nahi garela nola ura eta materia eta energia sartzen den basoko sistema batetan, ikusteko zuhaitzak eta zeran funtzionatzen duten, eta horrekin ezagutza garatuko dugu, gero administrazioei pasatzeko, eta administrazioek ezagutza horrekin politika hobeak hartuko dituzte. Sektoreari ekarpen ugari egin dizkiote, baina intxiniz pinua hobetzeko lana nabarmenetakoa izan da. Pinu erraiataren hobekuntza jendikoko programa. Hor hautatu genituen oso zuhaitz bereziak zirenak, altuak eta oso zuzenak, eta adar txikikoak, eta horiek hartu genituen, erreplikatu genituen haien artean gurutzatu ahal izateko, eta hortik pinaburuak hartu genituen, pinaburuetatik haziak, eta hor hazi baratzak landatu genituen, eta hola sektoreak zeukan leku bat
hazi hobetua hartzeko eta garatzeko. Joseba Garrido, osasun ataleko arduradunak mikrobiologia laborategian hartu gaitu. Neikerreko laborategiak izan ziren behieroen krisiari erantzuten lehenak esaterako. Eguneroko lanak prebentzioa du ardatz, osasun krisiak ekidite aldera. Animalien ongizateak gero eta presentzia handiagoa du atal honetan, ongizate kolektiboak animalia bakoitzaren osasuna hobetzen baitu. Abereen immunitate sistema nola indartu ere ikertzen dute. Ikerketa eta garapena eta zerbitzuen laborategia, horra gure azpiegitura. Laborategiak ikerketa proiektuetan laguntzen du, eta gainera, albaitariek, abeltzainek, eta sektoreko elkarteek hartzen dituzten laginak aztertuz zerbitzua ematen die Euskal Herriko abeltzainei. Gure helburua immunitate sistema indartzea da. Abeltzaintzaren arloan, gure ildorik garrantzitsuenetako bat abereen ongizatea da. Abereen osasun atalaren zeregina oso garrantzitsua da. Azienden osasun egoera onak, abereen ongizatea bermatzen duelako. Osasun onak ongizate ona bermatzen du. Ingurunea beti da garrantzitsua, baina animalia osasuntsu ez badago, ezin da haren ongizatea bermatu. Olatzek, baliabide naturalak zaintzeko atalaren ardura izateaz gain, Neikerreko berrikuntza eta teknologia atalaren ardura ere badu. Klima aldaketa, lurzoruak aztertzea eta zoonosia olatzen kezka eta zereginetako batzuk baino ez dira. 12 erronka definitu ditugu, 12 erronka hauek banatuta daude 6 lerro handietan. Lehenengoa da Agritek lerroa. Agritek lerroa dago lotuta lortu behar dugun transizio digital, teknologiko eta ekologikoarekin. Eta lortuko duguna da ezagutza handia eta dana kontrolpea leukitea aplikatzen dugun ongarriak, ura eta fitosanitario guztiak momentuan aplikatzeko eta aldan dosirik minimoenean aplikatzeko. Bigarren handia da jasangarritasuna deitzen dioguna, eta hemen gure helburua da ditugun baliabide naturalak mantentzea. Oso ondo ezagutu behar dugu zelurra daukagun eta ditugun onenak babestu behar ditugu gure jakiak ere elikagaiak ekoizteko eta horretan gabiz. Bestalde, basogintza ere oso garrantzitsua da Euskadin eta azkenengo urtetan ikusi den bezala gaixotasun larri bat eduki dugu. Hau ezin da berriro gertatu edo behintzat kontrolpean eduki behar dugu eta horretarako teknologia daukagu ahalik eta momenturik egokienan tratatzeko edo lehenengo sintomak identifikatu ahal izateko horretan gabiz lanean eta baita ere basogintzaren gestio jasangarri bat egiten ahalik eta gehien hori ez gertatzeko. Beste area garrantzitsu bat da One Health deitzen dioguna eta hau da ikastea lotura gure planetaren osasunarekin, animalien osasunarekin eta gure osasunarekin. Bestalde, bioekonomia lerroa daukagu, sektore guztietan gertatzen den bezala nekazaritzan ere subproduktuak ditugu, baina beste sektoretan gertatzen ez den bezala gure subproduktuak oso garrantzitsuak dira gure sisteman berriro sartzeko, ongarri bezala, eta gure sisteman sartu ezin direnean beste baliokate batzuetara joateko, adibidez, bioplastikoak ekoizteko. Jasangarriak garela edo gerotan jasangarriagoak darela ez dago dudarik, baina komunikatu behar dugu eta ondo komunikatu behar dugu eta datu realekin eta daukagun jakintzarekin, orduan lerro potente bat daukagu bai horretarako. Neikerreko profesionalak nekazariengandik, abeltzainengandik eta basolariengandik gertu daudelako nabarmentzen dira eta sektoreari ekarpen ugari egiten dizkiote. 25 urteko harreman estua, iragana baino etorkizun handiagoa duena. Ostegunean, Basque Culinary World Prize antolatu zuten 8. Saria emateko ekitaldia arratsaldean izan zen, baina goizean irabazlea Ebru Baibara sukaldari turkiarra prentsa aurrean agertu zen, ondoan ordezkari hauek zituela. Jose Maria Izega, Basque Culinary Centerreko zuzendaria, Bitxor Oroz, Eusko Jaurlaritzako sailburu ordea, eta Joan Roka, epaimaiko presidentea.
Ekitaldian Ebru Baibara goraipatu zuten, gastronomiaren arlotik kultur integrazioa bultzatzeagatik, garapen sozialaren eta biodibertsitatearen bidez. Bizkaiko Foru Aldundiak Bizkaiko Txakolina jatorri izeneko mahastizainak bildu zituen. Mahastietan makina batzuk probatzeko, Gorka Izagirre upategiko mahasti honetan ikus dezakegun bezala. Helburua, gai fitosanitarioen erabilera murriztea da. 3 proiektu daude bideratuta gaur egun, bata prozesuan dago, mahasti bat aldatzeko ideiago, bere egitura aldatzeko ideia. Beste alde batetik bigarren proiektu bat datorren urtean, aurten landatu eta datorren urtean jarriko den espaldera sistema berri bat ikasteko proiektu bat da. Eta hirugarrena esperimentazio bat da, mahasti 10 urtetako mahasti batean, tratamentu fitosanitario inguruen egindako esperimentu bat. Eta proiektu txiki horren barruan, leku txiki bat utzi diogu lurraren gestioari, eta gaur egindako erakusketa hau parte da proiektu medioambiental handi horren barnean. Okiturrin, Donemiliagako udalak utzitako lokal batean, lautadako elikagaiak eraldatzeko zentroa inauguratu zuten. Eskualdeko ekoizleen produktuak eraldatzea eta dagozkien etiketekin merkaturatzea da zentro berriaren helburua. Proiektu honen helburua da apur bat lehenengo sektoreko pertsonei alternatiba bat ematea, nolabait eraldatzeko beraiek ekoizten duten produktua hemen eraldatu eta gero hemen kontsumitu. Gaude lehenengo fase honetan, gaude lekalekin, irinekin, olioarekin, baita oioen hiltegiarekin ere. Irina, oilaskoak, ekilore olioa eta lekaleak ditu jomuga proiektuak. Imotzi barrean, Nafarroan, eraso bisitatu dugu Xabier Oñetako gile artisauaren lana ezagutzeko. Zapatari izenpean saltzen dituen Oñetakoak larruaren txokoa eraikin multzoan egiten ditu. Etxea, txabola tailerra eta 2 solairuko borda bioeraikinak dira denak. Hemen egin genituen 3 etxola. Hau etxola lastozkoa da, artilea, egurra, lokatzakin egina, eta hori da nire tailerra. Egin genuen beste etxola bat, eta gero hemen bordan daukat pixkat erakusketa. Egiten ditugu, bisita gidatuak eta jendea etortzen bada, hor, Oñetakoak saldu ere egiten ditugu. Nire aita zana, zapataria zen Legorretan. Eta bera hiltzenean, nik ja 16 urte nituen eta hasi nintzen herriko zapata konpontzen. Gero Gasteizen ikasten eta Gasteizen ireki nuen zapateria txiki bat Herreria kalean, 80ko hamarkadan. Eta gero emaztea, Iruñarra, atea zituen oposaketak Nafarroan, eta orduan bera hemen binean, azkenean ni ere Iruñara etorri nintzen. Eta Iruñan ireki nuen zapateriatxo bat, eta han ja sozio jarri nintzen Carmele del Riorekin. Eta oraindik jarraitzen dugu elkarrekin lanean, eta gero baita ere Jaione Goñi sartu zen lanean. Han daude beraiek lanean, baina nik goraka tiratzen nuen eta erosi genuen meterrentxo bat eta banuen buruan proiektu bat. Eta proiektua da, larruaren txokoa, hemen gaur ikusiko duguna. Eta zer da larruaren txokoa? Pixkat jendea etortzeko, ikasleak, didaktikoa, nola egiten diren Oñetako batzuk ikusteko, eta hementxe bizi eta hementxe lana egiten dugu. Etxolan Oñetako erakusketa bat dago eta bisitariei bertan egiten die harrera. Oñetakoen historiaz eta kulturaz gozatzen dugun bitartean, zapatari markako sandalia, zapata eta bota eskaintza zabala ikus dezakegu espazio interesgarri honetan. Hemen daukaguna da pixkat erakusketa.
Etortzen bada jendea egiten diogu bisita gidatua. Badaukagu pixkat didaktikoa, hor badaukagu goran bideotxo bat, eta gero nahi badu jendea, probatu dezake sandalia batzuk, zapata batzuk, eta eraman. Zer egiten dugu? Sandalia. Larruzko sandaliak dira flexibleak, beti narru usaina dute, josita daude, eta iraupena luzea da. Eta gero, zer egiten dugu, orain ja zapata eta bota, ari gara udazken, negu, udaberri. Behin narrua, forratua txerriarekin, larruzko plantilla, josita eta kautxoa. Ez dauka beste misteriorik. Guk 3 gara lanean, eta klaro, produzio txikia dugu. Jaione moztu egiten du. Mari Carmene josi. Eta ni bukatu eta produzioa hemen dago. Gure produzioa hau da. Teknikak aldatu arren, Xabierrek badaki zapatagintzarekin lotutako tradizioei eusten. Adibidez, gaur egun orkoiak plastikozkoak dira, baina garai batean pagozurez eginak ziren eta Xabierrek oraindik ere gordetzen ditu. Lehen hormak egurrezkoa ziren. Hau nik herreria kalean zapateria jarri nuenean, hau nik Gasteizen erositakoa da, Marko Vitoria jartzen du. Ezin izan zuen konpetitu plastikoarekin, eta itxi egin behar izan zuten. Baina nik hemen ditut, nik erositako lehenengo hormak, eta hemen dauzkat bordan erakusketan jarrita. Jendeak ikusteko lehen egurrezkoa zirela behintzat. Pagoarekin eginak. Eraikin multzo horren arima lantegia da. Lastofardelekin eraikita dagoenez, transpiratzeko gai den espazio ondo isolatua da. Udan freskura ematen du, eta neguan berriz erraz berotzen da. Orain sartuko gara tailerrea. Hemen egiten ditugu oinetakoak. Hemen bukatu behintzat hemen egiten ditugu. Hain erakutsiko izan nola egiten diren. Iruñean, zapatari saltokian, Mari Carmen eta Jaione txahal eta txerri larruekin eginiko siluetak mozten aritu dira, Xabierrek oinetako bihur ditzan. Hemen dauzkagu korteak. Korteak Iruñan egin dira. Jaionek moztu egin du larrua. Guk erosten dugu behi larrua eta txerriarena. Txerriarena forrorako eta korterako. Orduan, Jaione moztu eta Mari Carmenek pixkat josi eta kortea bukatu egin du. Nik korteak Iruñara jun ekartzen ditut erasora eta gero kortea pixkat moldeatu egiten dut hemen makina hontan, atzeko partea, eta gero zer egingo dut? Horman montatu, tenazan laguntzarekin. Zapatak egiteko eman beharreko urratsak azaldu dizkigu Xabierrek. Hemen daukagu ja zapata, montatzen hasita nago, ja forroa montatuta dago, eta kola emango diot, hemen daukat kola, eta gero bi aldetatik eman bartzaio, 10 minutu utzi lehortzen, eta gero montatu egingo dugu. Hau da kola de kontakto, ikusten duzuen bezala, eta utzi behar da lehortzen. Lehortzen den bitartean, egin dezakegu beste lan bat. Bat, lehortzen den dagoen bitartean, egingo dugu beste lantxo bat. Muntatu ondoren, oinetakoak arrabolez eta lixaz landu behar dira. Xabierrek pikin bat mozten ditu forma perfektua har dezaten. Hemen ja daukagu zapata montatua, ikusten duzu, Montatua tenazarekin, orduan noen, rodillo-txoa pasatuko diogu, asentatzeko pixka bat, eta gero pixka lijatu egingo dugu. Gero josteko, baina ikusiko duzu, orain ja zapata ja montatua eta asentatua dugu, lijatu dugu,
Eta orain, egingo duguna da, josi. Honek egiten du zuloa, gero orratzak ari hartzen du, eta gero korapilo bat egiten dio, berak egiten du lana, nik pixka bat bultzatu, hau egiteko minutu pare batean zapata josita dago. Zapataia josita dugu, Orain falta zaiguna da pixkat sobrante hau kendu eta zola itxatzi. Oinetakoak ia prest daude. Kolastaturik daudenak hartu eta lurrun makinan sartu ditu Xabierrek biguntzeko. Orain ja lehortu da, lehen eman diogu kola, eta orain topea jarriko diogu. Eta eramango dugu makina hontara, pixka bat berotzeko topea, da larrua. Eta hemen utziko dugu pixka bat berotzen, beste 3 minutu edo da. Kurrikak erabiliz, Xabierrek bigarren muntaketa egin du. Berotu da, vaporea eman dio, eta orain ja egingo dugu montatu, horman. Bueno, bukatuko dugu montatzen. Tenazaren laguntzarekin, tiatu fuerte, eta puntatik hasiko gara. Itxasten. Gero alde batetik. Orain ja, ez du iaia inork tenazaz montatzen, Ja makinekin montatzen dira guk, danak tenazarekin montatzen ditugu, Zapata guztiak. Egin behar da, ongi tiatu, hormara ongi itxasita geratzeko. Ikusten duzuen bezala, larruak forma hartzen du, Kasu honetan, zapataren forma. Hau izango da, 51 zenbakiko oinetakoa. Burdeos kolorekoa eta dotorea. Zapata hauek kanpotik behi larruzkoak dira eta barrutik txerri larruzkoak. Zola gainekoak berriz txahal larruzkoak dira. Zolako kautxua lodosatik ekarria azken urratsa izan da. Zapata hoia bukatuta dago, ja zola jarrita dago, lijatuta dago, josita dago, orduan ja azken pausoa izango da hormatik ateratzea. Hormatik atera, eta gero ja kutsatan sartu, eta ja saltzeko preste eukiko genuke, hau eta atera. Hau erabiliko dugu, beste zapata bat egiteko, horma. Ikusten duzu, zapata bukatua. Zapatariren produktuak interneten azoketan, Iruñako saltokian eta zuzenean saltzen dira hemen bertan. Lan metodikoa da eta Xabierrek gozatu egiten du. Urrats guztiak eskuz eginak dira ia desagerturik dagoen zapatari lanbideko tradizioei jarraituz.